Eguerdion landare urrunki zelaitik, Hernanin, biztanda, 24 denboraldian eliten egin zuen Hernanin, Hernanik eta aurten ere 25-26 denboraldi hasieran, Hernani hariko da elite mailan, Espainiako bigarren mailan esango genuke. Eta gaur lehenbiziko jardunaldia, lehenbiziko partida, hemen landaren hain justu ere iaz ohorezko maila nagusian aritu zen Lesabellez Valentziako taldea jetxi egin zen eta elite mailan dihardu. Eta esan bezala, aurten Hernanik 60 urte betetzen ditu sortu zenetik, eta hori ere aipagarria da, nola ez. Eta ohiko sarrerak egin ondoren, Laster oraintxe bertan anartzen hasi da kapitainetako bat Hernanin, eta berak egin zituen aipamenak azken entrenamentoan jarriko izkizuegu, zuek entzun dezazuen gerokoak. Bueno, Nartz, bigarren urtez elitean iazko pasa zen, nik uste dut txukun xama, zer diozuzu? Bai, azkenian iazkoa izan zen proba bat, egia helburua zela elitea selkatzea, hortan zentratu gina la temporada osua eta gero horra aguantatzea pixka luzi zitzaigula, baina bastante ondo zen, eta aurten ilusioakin ze bai izango da urte osua bertan, eta pixka aldatzea azken urteako dinamika hori, eta urte osua liga berdinan nengo gara, eta ilusionatuak izan. Bai, hori ikusten dugu, bate baino gehiago izan duela, pixka bat ilusionatuta, behin partia jokatu dizuen lagun artekoak, hori izan daiteke pikin bat motivatuta zela iratzeko eta gogoarekin bi partida hauek ongi joan dira. Bai, egia lehenengo partidoetan beti akatsasko duten diala eta gauzako beturrak, baina azkenean hortako partida hauek pixkat probatzen juteko, posizio desberdinak, gauza desberdinak eta konfiantza hartzen juteko. Eta lehenengoa okersio guzan, bigarren hau betazio eta pixkanak aurreka goaz eta espero hori plasmatzea gaurko landeko partida. Badirudi, aurten aurrean behin nahiko jende veteranoa, jende aditua, ongi ari direla aurrean, zer ikusi duzu atzealdetik? Bai, egia da aurrean salto bat eman deula, batez ere mantendu dalako gote osoak hasi eta etorri dialako ere veterano batzuk zubia utzia zekatenak eta horrek azkenean heldutasunak beti emateu plus bat eta linean ere naizta zuriarrain naiskoan beste inkorporazio batzuk ditugu, ere adinez helduagoak eta pixkat eman dutena veterania hori partido importanteetan burua jartzeko nik uste dut otoreko jala eta oso pozik esan urtengo lineakin. Zein izango dira partido importanteak? Importantea beti derbia Gernikan kontra hemen eta gero ikusten jumarko. Egia maila honetan ekipoak asko aldatzen diala, fitxas asko tortzen zaizki, orduan ezin da jakin inoiz nola hango dian, baina guk helburu argia dakau, etxean beti fuerte hon, etxean partido guztiak irabazi eta kanpoan espero aurpegi hona ematea eta puntu batzuk erateatzea. Ale, bukatzeko, igande lehenbiziko partidoa, zer referentzia dukazu de kontrarioaz? Fezak hau asko, egia urtean jetxi diala, baina pasatzaile talde asko izazte dira, jende asko jute zaile, beste batzuk ekarri dituzte, eta ezin izan dago zer ikusi, ez dakik egun midika jokotean, baina gu fuerte gaude, etxian jolaste deu, eta segur puntuak atako ditugu. Ederki, eskerrik asko. A ber, zer gutxo daukazu. Haini jarraituko du, pixka bat berak ipatu dituena Nartz Elosegik, Herraniren kapitainetako bat, eta bakarrik, bainatik gadi eta besteren bate bai, baina hori da pixka bat bi hitzetan orain arte egin dutena, alegia entrenatu, eta lagun arteko bi partida ere jokatu ditu Hernanik, hain justu ere Lapurdiko Endaia taldearen kontra, joan den larunbatean eta aurrekoan, orain dela 3 aste hemen Hernanik jokatu zuten, orduan Hernanik bai 23 urte azpiko taldeko jokalariak gehi maila nagusikoa jakina erabili zituen, eta pixka bat lagunarteko partida zenez,
momentu batzuetan Hernani ongi aritu zen eta baita markagailu aurretik jarri ere, baina gero hiru denbora izan zituen partidak eta bizkanaka daia pitin bat buelta eman zion Norgehiagokari eta gero amaieran istilu batzuk izan ziren eta bertan bera geratu zen Norgehiagoka haserre xamar, baina orain dela bi aste Endaian, Hondarraitz zelaian partida ona egin zuen Hernanik, ikuskari xamarra izan zen neurketa, parean aritu ziren eta ondorioren bat ateratzekotan da, Hernanik momentuz behintzat indarrean dela eta denboraldiari aurre egiteko moduan. Hori nolabait denboraldi aurrea, entrenamenduak hasi ziren abuztuaren hasieran eta orain gaurko lehen Norgehiagoka. Hemen entzun dituzue, hautsak eta, harremailetan... Imagen oso gaizki Eta epaileak Norgehiagokari ekiteko aginduko du, alegia Hernani eta Lesabelles Badentzeko taldearen kontrako Norgehiagoka elite mailako lehen jardunaldia eta partidan zehar zenbait xehetasun emango dizkizuegu, baina epailea lehenbizi Ignacio Muñoz zelaian da sakeari hasiera eman dizaian, Jokin Olea Hernaniarrak eta hasiera eman bezain pronto emango dizkizuegu 15-koak, naiz eta Lesabellesen taldekoak izena algarri dauzkagun momentuz. Eta oraintxe eman dio hasiera Ignacio Muñoz, badakizue lehen jardunaldi hauetan, lehen partidetan, izaten dela alako nola esango genuke, zenbait gauza ahaztuko zaizkigula, zenbait gauza oraindik ez ditugunak kontrolpean, baina irudia baditugu eta berdegunean ere lehian ari dira bitaldeak, egia esan zelaia berdegunea bikain dago, atzo iluna barrean euri piki bat egin zuen, gauean ere bai, eta horrek zelaia behar bezain bigun utzi du, ikusten duzuen bezala irudietan, berda, holaxe daukagu gutxi asko Euskal Herriko parte handi bat, naiz eta atzo ikusi nuen Jesa urtegian, Nafarroan, nahiko baju dagoela, baina hemen behintzat aitzakiarik ez errugbian kirolean aritzeko. Momentuz Hernani ari da erasoa, baina zelai erdian parean. Hor ikusi dugu Ibon González, 11 zenbaki duen Hernaniarra, Uzaltzeiriki antolatzen eta orain Andoni Larrarte, baloiarekin, baina beti ere Hernaniren esparruan 10 metroko eremuan barruan. Iker Izmendi baloia hartu eta beste fase bati ekingo dio, beste jokaldi bati Hernanik. Aieko Minerrek luze zangoz, Lesabelleseko saiatu dira goitikako baloi hori harrapatzen, baina ikusi duzuen bezala,
baloi aurrera, eta baina baliatu egin du Hernanik, beraz, aprobetxatu egin dut, horregatik ez du adirazi, hasiera batean Ignacio Muñoz epaileak geldikako uzartzea. Eta lesabelezi aurrera hori zaionez, Hernani jarriko du jokoan, hauxe dira 15koak, lesabelezen lehen lerroan, Alan Bermejo eta Ruben, bigarren lerroan, Pablo lauzenbakiarekin eta Kasmin hirugarren lerroan, egaletan Gonzalo eta Joel 6 eta 7, zortziarekin Txel eta uzartzea agintzen, 9 zenbakiarekin Santiago, uztartze erdia alegia joko zabaltzailea Macho amarrarekin, eta egaletan Mark eta Topa, eta erdian 12 eta 13 Berze eta Porta, eta 15arekin Gibelean Lukas. Hernani dagokionez, lehen lerroan Tomas Alfonso eta Beñat Etxarri, Ezker eta Eskuin Arroinak, eta Bia Jonander Zapien, orpokatzailea Zalkaria. Bigarren lerroan, 4 zenbakiarekin Andoni Larrarte, eta 5 zenbakiarekin Beñat Iradi. Hirugarren lerroan, egaletan 6 Aimar Valentziaga eta 7 Ikarri Izmendi, eta giltza 8 Xavier Lucas. 9 uzartze erdia, Aieko Miner, joko zabatzailea Nartze Losegi, egaletan Ibon González 11 eta Antonio Rivas Arturo Rivas 14 zenbakiarekin, eta erdietan Beñat Arizeta 12 eta Peru Burugain 13, eta Gibelean 15 zenbakiarekin Jokin Olea. Ordezkoak ere aipatuko ditugu, baina hauek sartzen diren einean, hala ere, esan dezagun askar, lesabelezen, Lucas, Andrius, Mark, Iñaki, Mateo, Juan eta Morcillo ari direla edo daudela aukitxoan, eta Hernanin Unas Goikotxea, Xabat Untzue, Endika Arriaga, Telmo Ibabe, José de Mendibil, Benoat Lazaroto, aurten Lapurtitik etorri den jokalaria, Aritz Olibentza eta Ekaitz Arrozpide. Esan dezagun, Unas Goikotxea gazteak, bi taldeten jokatzeko aukera duela, bai Miarritzen edo gazteen taldean, eta baita Hernanin ere, gaur ordezkoen aurkitxoan da Unas Goikotxea gaztea. Aurrera jarraitzen du Norriagokak, Hernanik lortu du lesabelezen esparruan aritzea, eta uzartze irikiaretan nolabait bere burua gainera, bere burua nahita egiteagatik, bere burua botatzeagatik nahita Hernaniren kontrako zigor kolpea agindu du Ignacio Muñoz epaileak. Hernaniri dagokionez, entrenatzaileak Jean-Marc Igoz eta Patrik Polidori Lapurtarrak. Ea eskasa izango da Valentziarren alde, Hernaniren eremuan 22 eta 10 metroko marren tartean. Horren, Abelezek jaso eskaz horretan baloia bi eskutela bikain, eta armaia aldera jokatzen diar dute orain aurrelarien bitartez. Joko zabaltzaileak matxu pase egoki egin du, eta armaien parean, lerroaren parean izan da uzartze irekia, eta orain erasora lesabelez atzetik goitikako ostikada eman duelarik. Hernaniren esparruan jarraitzen du jokoak, eta baina justu ere ensegu lerru eta 20 metroko lerroen artean
Jonander Zapienek bi eskutan du baloia eta alboko sakea. Motzean oso jokaldi landua, Xavier Lukasek jaso du, berriro Jonanderri eman dio baloia eta honek azkenean ostikoz eraso antolatu nahian, baina Lesabilesentzat baloi hori arriskutsu izan da Jokin Olearen alboko sake hori, baina lehorri handi batean ongi atera zaie Hernaniarrei, baina arriskutsu izan da, bai? Alboko sake hori azkarre egitearena. 10 metro atzera Lesabelez, Sorbalda Lepoan parean trakaje egiteagatik eta Beñat Ariz eta baloia eskuetan duela albora botatzeko intentzioarekin. Hain justu Valentziarren 10 metro Valentziarren esparruko 10 metro kolerroaren parean Erranik aterako du Jonanderrek eta bregatik berak agindu du taldeak 4 jokalari jarriko dituela ilaratzean. Alboko sakea Aieko Minerrek Anazelo segiri egin dio pasea eta orain eskuinaldera jokaldia Jokin Oleak bultzadatxo eman diote baloiri gabe, baina azkenean 22 metroraino ailegatu dira Hernaniarrak. Esan dizuegu zelaia bikain dago da, kluba baditu langile batzuk borondatez diardutenak, mantenimentuan, zelaiaren egoera txukuntziko lanetan, eta biztan da, gaur lehenengo jardunaldia, taldea dituen bazkideak eta horien txartelak eta banatzeko ere jendea prest lanean, diru ateratzeko ere txosna badauke Arranik hemen bertan, eta hortan ere musiko taldeko bazkidea Jonander Zapienek, pase Tomas Alfonsori eta ailegatu dira Hernaniarrak 20 metroko lerroraino, beti ere Lesabelesen esparruan, zelaian. Jarraitzen du, beste fase batean, eta uzartze irekia ongi antolatu Hernani Aieko Minerrek, zabaldu, Beñat Etxarri Arroinak jaso, eta beste uzartze ireki bat, pixkanaka, ensegulerora urbildu nahian, orain jokaldia Peru Burugainek egin du, azkenean beste uzartze ireki bat, eta Aieko Minerrek ezketa zabaldu, Nartzelo segik eta azkenean uzartze agindua, uzartze bildua Abeliezen alde. Esan dizuegu partidan zehar zenbait aipamen egingo ditugula. Esan dizuegu gaur elite mailako Espainian dagoen bigarren maila esango genuke, ze iaz Hernanik ohorezko B mailako lehen fasea jokatu ondoren lortu zuen sailkatzea elite maila berri honetara, eta baita maila honetan jarraitzea 25-26 denboraldi honetan. Gaurko lehen jardunaldian maila honetan atzo bi partida jokatu ziren, San Cugat eta Cisnerosen artekoa atzaldean jokatu zuten. San Cugatek 35 eta 11 irabazi zuen, 6 segu egin zituen Kataluniako taldeak. Ondorioz, momentuz, gaurko 3 partidak
jokatuko diren bitartean, bera da sailkapen buru, eta atxaldean jokatuko beste norgeagokan atzo, Valentziak etxean galdu egin zuen, edo beste modu bat zera, Pozuelo Madrilgo taldeak, arratsaldeko lauetan jokatu zuten, eta Pozuelok 17 eta 20 irabazi zuen. Bi taldeek bina ensegu egin zituzten. Momentuz bintzat, esan dakoa, sailkapen buru, Sant Cugat taldea. Aipatu behar dizugu, dituzen bigarren fasean. Aragoi talde badu, izan ere, iaz elite mailan Hospitalet sailkatu zen azken postuan, eta Hospitaletek uko egin dio, aurten elite ligan aritzeari uko egin dio, eta bere ordez Recoleta Salud Fenix Zaragozako taldea hariko da eliteko multzo honetan. Eta Asturiasko taldea Pasek Belenos iaz ere elitean. Tira, jarrai dezagun, jokoarekin Hernanin eta Zigorkolpe Hernanin alde, Anartz Elosegiri legez kanpoko talka egiteagatik, edo, bai, baloia ja ostikatua zuen Anartzek eta kontrarioak, Valentziarrak oztopatu egin du legez kanpo. Gora dezagun, iazko eliteko sailkapena, lehen urtez jokatu zen elite mailakoa, eta azken sailkapena batzi talde aritu ziren lehian, aurten 11 izango dira. Iazko sailkapena, esan bezala, lehen postuan Liceo Frantes sailkatu zen, 32 punturekin, eta Liceo Frantes aurten orezko mailan ariko da Espainiako azari gara. Bigarren Gernika, 30 punturekin, hirugarren Sant Cugat, 25 punturekin, laugarren Las Rozas, 23 punturekin, bosgarren Cisneros, 21 punturekin, seigarren Belenos, 14 punturekin, zazpigarren Hernani, 13 punturekin, 8 partidatik, 3 irabazi zituen eta 5 galdu, 8garren Valentzia 10 punturekin eta 9garren Hospitalet. Esan dizugun bezala, uko egin diona aurten elite mailan aritzeari. Tira, ongi asmatu du Beñat Arizetak Zigorkolpearen jaurtiketa, Agetarako jaurtiketa, eta ondorioz 18. minutuan 3-huts aurreratu da Hernani Beñat Ariztaren Zigorkolpeari esker. Partida hasi zenetik 19. Minutuan izan da hori, 18. minutuan. 3-huts beraz markagailuan. Orain erditik atera dute Valentziarrek eta ongi jaso gibelean atzealdean baloia bi eskutera, Aieko Minerrek baloia berdegunetik hartu eta saiatu da ostiko zurruntzen, lortu ere bai urruntzea, baina baloia Valentziarren tzat. Hemen Armainetik ikusi dugu aurrera pasa izan dela, Valentziarrena, erasoan ziardutenean, eta orain Anartz Elosegik azkar hartu du baloia ez uste harrapatzeko kontrarioak, baita lortu ere, metro asko indituelako, eta aurrera jarraitzen du. Etxeko taldeak ikusten zen bezala ohiko kolorekin, txuri, berde eta gorria, galtza gorrik, eta orain ikusi duzen bezala baloia biken jaso du Beñat Etxarrik, eta orain zabaltzea lortu dute eskuinaldea erason jokatzeko, Ibon Gonzálezek baloia jaso
Bai, baina Valentziarrek ebatzi dute baloia, laportu dute baloi hori. Zerbait ikusi duelakoan gaude, Ignacio Muñoz epaileak, baina ez zigor kolpea aurrera pasea baizik, beraz, Uzartze bildua Armailen parean zelai erdi-erdian, erdiko marran, nahi genuen. Aukera ona, Armailean dagoen erran izaleak, upatzeko pixka bat taldea. Eguzkia lainoen gainealdean dago, horrek esan nahi du, itzala dugula landaren. Goizeko lehen orduan euria egin du, baina orain ateri da. Eta baloia Santiago sartu du pasabidean, eskuinera zabaldu, Valentziarrek zelai erdia horren gainditu dute, eskuine galean abiadura handiz, baita ies egin ere, azken momentuan Zelosegik elastikotik garrapatzea lortu du, eta orain erasoari jarraipena eman nahi zionean Lesabilesek baloia aurrera aitzineta erori zaia ala ere. Ea zer adierazun epaileak, zigor kolpea Hernanien kontra, eta arriskutsua izan daiteke, ensego lerrotik 5 metroko lerroan jarriko du jokoan Lesabilesek, alboko sake hori. Tarteka aipatuko izkizugu zietasun batzuk, baina ikus dezagun lehenengo, luze bai, Lesabilesek baloia, azkenean lortu dute nola edo ala baloia eukitzea, Uzartze irekian Santiago jarri du jokoan, eta berriro berak, Uzartze erdiak, aurrela erekin, min egin dezan Lesabilesek, baina defensa momentuz, erantzuten ari da Hernani. Eskuinera zabaldu bai, Ibai aldera, Urumea Ibai aldera, baina aurreratua izan da, beraz, Uzartze bildua. Zietasun batzuk ematearren, iaz taldean aritu zen hiru laurdenetako lerroan zuri arrain, aurten ez da hariko, ez da ari Hernani, beste Valladolidiko El Salvadorrek fitxaduelako. Bere utxunetxoa izango da, baina hoi bezala, bai errubian, beste kirol guztietan, taldean daudenek erantzun behar dute, eta aurten Peru Burugain momentuz bigarren erdia izango da, lehen erdia Beñat Arizeta, hori hiru laurdenetako erdiei dagokienez. Momentuz landare toki rugby zelaian, elite mailako lehen jardunaldiko Norgehiak hori dagokionez, 25 minutu bete dira zizenetik, lehen zatiaz, ari gara, eta Hernani aurretik, 3-huts, Beñat Arizetak lortutako enseguten formaketa. Orain Peru Burugain indartsu sartu da, eta entzun duzu bezala, jendea pixka bat ez legezko plakajea egin duela Valentziarrak adierazi du hemen zalea. Hain justu ere, Arturo Ribasi egindako ustezko ez legezko
blokatzea, plakatzea, bueno, hitzoiek erabiliko ditugu. Uzartze bildua, han badakizu Erranik aurten ere, babeslea badituela, orain aipatuko ditugu, hain justu ere, hor delako uzartze irekia, Kominter eta Garbi, paper gintzan diarduen enpresa Garbi, eta neumatiko zuria. Gurtila, Koietak, Erne, Jokin Oleak, egin zezakenen zegoa, baina azkenean ez da ailegatu baloia pausatzera. Erranik lehen jokaldi arriskutsua. No, nahi. Ea ba. Valentziarrek defensa kostika da, baina talizeta jaso du, Annartzelosi jokaldia egiteko asmoarekin, baina lurreratu dute, edo berdeguneratu dute, eta uzartze irekia orain Andoni Larrarte bigarren lerro Erraniarrak egin du jokaldia, Abellez defensan, Zangoz luze, Hernaniren esparruan 10 metroko lerroan nahieko minere jaso du, baina ez du nahi bezain ongi egin ostikada hori urruntzeko edo erasoari ekiteko. Orain alboko sakea. Ea ba. Gogoratu behar dizugu, babeslei dagokinez, klubak aurrekontuari erantzun behar dio, eta ez da nola nahikoa, 23 urte azpiko taldea ere badu Erranik, eta horrek ere denboraldi aurrera egin behar dio, sosak behar dira, eta edozein motateko laguntzak ere ongi etorriak dira. Arturo Ribas baloiarekin ikusi duzuen bezala. Erasoko ostikadatxoa Aieko Minerrek, eta zigor kolpea dira zigor jokoz kanpoa zegoelako Hernaniarra. Abellezen eremuan edo esparruan 10 metroko lerroaren gainean adirazi du Ignacio Muñoz epaileak jokoz kanpo, beraz zigorra. Epaizu babesleak eta hau adirazi nahi dizuegu partidu guztietan izango da aukera denboraldian zehar hartutako zozketako errifak moto bat irabazteko aukera. Zozketa datorren urteko Garagardo ferien egingo da, eta antxe jakinaraziko da zein izango den orain laiztara aipatuko dizugun babesle hori. Baina jarri dezagun Valentziaren erasoa orain bai, Hernanien esparruan diardu, eta zigorkopea baloia ezaskatzeagatik plakatu zen jokalariak. Eta bestetik jarraituz pixka bate tarteka Hernanik ezinbesteko dituen babesle aipamenak eginez. Autosueziak Volvo enpresak, hemen Hernanin autosuetia
Volvo autogintza edo Volvo automobilak saltzen ditu enpresak, klubari auto bat eskaini dio klubak behar duenerako erabiltzeko, eta dagoeneko kluba erabiltzen ari da, esan bezala Volvo autoa. Eskasa bi eskutera, Hernanik, orain Beñat iradik jarolea jaso, tartean sartu Beñat Arizeta, 10 metroko lerroraino ailegatu dira, beti ere, jakina, lesabili zen zelaian, eta orain eskura jokatuz, jokaldi garbia, jokaldi antolatua, egin du Hernanik eskura jokatuz, eta orain uztartze irekia, Aieko Minerrek eskuinera zaldu, Beñat iradik anartzelo segiria, anartzelo segi bitera noa badoa, 22 metroko lerroraino ailegatu da, Hernaniarra, eta orain Jorander Zapiain hildazu, erori zeu baina atzera, beraz ez da aurrera pasarik izan, baina lesabiliz jabetu da baloia, ez da baita urrundu ere, zangoz, Hernaniren 22 metroko lerroraino, Joakin Olea berriro zangoz gorantz, eta han Santiagok jaso bai ongi, bi eskutera, baina gero oso ostika da edo zangoka da murritza izan da. Metro gutxi irabazi ditu, baina hala ere zelai erdiraino ailegatu dira Valentziarrak, eta orain Hernani jarriko du jokoan alboko sakedo hori bestetik eta maila desberdinean ari da jokatzen momentu honetan Inglaterran emakumeen munduko txapelketa, munduko kopa, eta atzo final aurreko jokatu ziren, ostiralean bat, eta teorian behintzat ez ustea gertatu zen, ze Kanadak 19 eta 34 irabazi zion Zelanda berriari, azken urteetako kopako txapeldunari. Kanadak final laurdenetan partida aparta egin zuen, eta beraz finalean hariko da. Eta beste Norgehiago atzo arratsaldean Inglaterrak eta Frantziak, Inglaterrak etxeko taldeak 35 eta 17 irabazi zion Frantziari. Partidu ikusteko aukera izan genuen, eta gustu da ikusteko partida jokatu zuten. Frantzia momentu baten horbildu zen markagailoan, baina partida ongi eraman zuen Inglaterrak. Hemen Hernanin, orain Hernani erasoan, Beñat Etxarri baloia jaso ondoren ongi lortu blokatzea, eta orain uztatze irekia 22 metroko lerroan, aurrelarien bitartez tarteak egin, talkak bata bestean atzetik, eta baloia ez askatzeagatik iruditu zaio epaileak adierazi duela Hernanien kontrako zigor kolpea. Aipatu dizuet, beraz, emakumezkoen 2026ko kopako finalean Inglaterra eta Kanada hariko direla. Zindarizuet Norgehiagoka ikusgarria gerta daitekeela, bi taldeak lortu dutelako finalerako txartela merezimendu osoz. Esan bezala, finala Londresen datorren hilaren 27an, arratsaldeko 4:00. Inglaterra, Kanada. Ea aurrera doa Hernaniko Norgehiagoka, landare toki errobizaren jokatzen Norgehiagoka. 35 minutua bete da lehen zati hasi zenetik, eta momentuz markagailuak ez du aldaketarik, 3 aurretik Hernani.
eta baloia jabe zan eta esparruaren okupatzean Hernani da nagusi. Lehen zatiko azken minutu hauetan guztietan ari da Hernani Abellesen zelaian. Enseo egiteko arrisku bat ere sortu du, baina momentuz Beñatariz eta Zangoz agetaratu duen baloiak eman dizkion Hernaniri 3 puntuak, horrekin da markagailuan. Berriro Hernani Abellesen zelaian. Ez du argiki lortzen ensego egiteko aukerarik, baina bat izan du, eta momentuz behintzat baloiari eutsi eta okupatzen ari da Hernani. Orain Alzelosekik baloia bi eskutera jaso du, ostikadatxoa eta Hernani berriro erasoan. Orain baloia etxarri jaso du eta baita baloia eutsi ere. Aurten denboraldi aparte egin dezake Beñat Etxarrik maila honean diharduelako Arroin gaztea. Orain aukera izan du Hernanik, segular oraino heltzeko, baina entsegua ez, baizik eta Ignacio Muñoz epaileak uzartze bildua adierazi du, baina zorionez Hernaninen alde izango da. Eta ea ba, haieko minerrek lehen lerroen pasabidetxoan baloia sartu, agindu uzartze bildu horretan, bultza, eta baloia garbi atera ondoren aukera duen Hernanik eskuko jokaldia egiteko. Jarrai dezagun jokaldi hau, aukera izan dezakela jokaldi honetan Hernanik, Norriagokako lehen ensegua egiteko, zergatik ez. Horretarako, baloia garbi hartu Xabier Lukasek eta kasi ensegu lerroraino ailegatu da orain berriz uzatze ireki antolatu ondoren. Badirudi ensegu egiteko puntuan dagoela Hernani, baina defentsa ere kontuan hartu behar da. Beltzak, beltzabailezkoak, saiatzen ari da izten tarte guztiak, horrelarien bitartez ari da saiatzen Hernani ensegua egiten, baloia marraz bestalde pausatzen, 5. ekimena, berriro uzatze irekia, eta aurrelari esartu nahi dute barrura, ja hemen arbaietetik urruntxamar. Ikusten dugu, baina ikusten duzue, hiru laurdenteko jokalariak ere pres, jokaldia egiteko, uzatze ireki horretan, baloia ganatzeta hori da, Alzelosegik, Pedro Burugain baloiaren jabe, baina plakatua izan da. Hemen ikusleak eskuinera pasatzeko, baina alde itxira, baina ezkerraldera jarri du joka haieko minerrek eta lehen Beñatarizetak baziru dien ostikadatxo eman nahi zuela, baina azkenean uzartze ireki eskuinera zabaldu eta aukera bai. Ikusi dugu Aimar Valentzia da indarrez sartzen uzartze irekia. Orain eskuine galak Arturo Rivas sartu da
kontrarioren aurka. Anartzelosegi goztikatxo eman eta benita Arizeta hiltzeko aukera izan du. Beti ere ikusten zuen bezala enzego lerrotik 5 metrora da azkenean Valentziarrek urrundu dute arriskua. Aurtengo elite mailako txapelketan Joan etorriko norgeo izango dituzten, lehen aipatu dizkizun talde horiek, Joan etorriko partidak, eta guztira 18 jardunaldi izango dira, gaur lehenengoa. Aipatu dizugu, atzo bi norgeik eta jokatu zirela. Sanku batek 35 eta 11 irabazi zion Cisnerosi, eta Pozuelok Valentziaren zelaian 17 eta 20 nagusitu ziren madrildarrak. Gaur Las Rozas Gernika, ordu batean zen astekoa, Pasek Belenov Fenix Zaragozakoa 12 astekoa zen, eta Hernaniren norgia Abeliozen kontra, lehen zatiko 52 minutuan, beraz, lehen zatiaren amaieran gaude, luzapeneko minutuetan, zigor kolpe Hernaniren alde. Aukera ezin hobea du Beñat Arizetak agetara jaurti, eta beste 3 tanto gehitzeko markagailuari. Jonander Zapiain ari da gaur kapitain lanetan, eta Ignacio Muñoz epailari esan dio agetara jaurtiko duela Beñat Arizetak. Hau izan daiteke lehen zatiko azken jokaldia, azken aukera Hernanirentzako. Gogoratu, lehen zatiko lehen zatiko 18 minutuan gauzatu dela zigor kolpea Beñat Arizetak, eta horren ere bai aukera ona zeukan, eta 52 minutuan lehen zatia amaitzear denean, oraindik ez baitu epaile Muñoz epaileak adierazi, agetaratu du Beñat Arizetak, eta orain Abileze jarriko du jokoan zelai erditik. Pensatzen dugu Elki jasoko dira Xavier Lucase, baita lortu ere, eta Anartzelosegiri eman ondoren. Anartzelosegik bigarren lerroko Valentzia jokalari handiari, Kasmin jokalariari eman die baloia, metro batzuk egin, eta Valentziarrak erasoan, beltzez jantzita diarduten Valentziarrak, eta epaileak ez du adierazten lehen zatiaren amaiera, baina 40 minutu bete dira, naiz eta etenaldiak izan diren. Orain uzartze bildua zelaiko 10 metroko lerroaren inguruan. Ez doaki gaizki Hernani norgeagoka, lehen jardunaldiko norgeagoka hau, 6 tauts aritzaz aurretik horrek esan nahi du, presio egin duela lehen zatian zehar, eta presio horren ondorioz lortu dituela zigor kolpe batzuk, eta egitatik bik gauzatu ditu, agetaratu baloia Beñat Arizetak. Orain uzatze irekian bultzaka Hernani, eta baita zigor kolpea eragin ere. Bultzaka, ez dakit naita biratu duen Desabilezek aurrera digua, horregatik izan den
zigor kolpea. Baina eta Arizetak, algora, eta amaitu da lehen zatia. Hain justu ere, orain dela minutu pare bat, Beñat Arizetak gauzatutako zigor kolpe horri esker 6 eta huts labur bilduma egiteko lehen zati horrena hasieran nahiko paren aritu dira, Valentzia pixka bat, Lesabile pixka bat erasoan, baina zatiaren erditik aurrera, lehen zatiaren erditik aurrera, Hernanik Lesabile zen zelaia jokatzea ekin dio, eta ondorioz 18. minutuan eta 40. minutuan lortutako tantoekin aurretik amaitu du lehen zatia Hernanik 6 eta huts. Jo, aurten bai, aurten ustagarra izan behar dugu landaren.
Normalean elkartzen gara ostiralero landaretokin, eta entrenamendu saio bat, hasiko gineake jolas batzuekin beroketa bezala, eta gero bigarren parte bat egingo genuke, partidua bideratuta dago, bai partidu etxo bat, eta ariketa teknikoagokin. Niretako funtsezkoena da elkarlana, egin bat, lagunak egitera, eta jokoen bitartez barru mundua ezagutzea, eta ikustea ez dela hain arriskuko jolasa edo hain agresibo jolas bat. Baizik eta jolasen bitartez ikasi daiteken jolas bat bai dela. Nik esango nuke gehien bat, kirol bat fisiko edo aktitude guztietako jokalariak jolastu daitezkeen joko bat dela. Eta orduan oso inklusiboa den jolas bat dalako, eta lagun min asko egiten direlako gehien bat.
Eguerdion berriro landare toki errokbi zelai dotore honetatik, dotore esan nahi dut. Berdegunea bikain dagolako, jokatzeko. Jendeak desente erantzun duelako gaurko elite mailako lehen jardunaldiko norgehiago gari. Hernani eta Nani Rugby Club elkartea eta Lesabellesen arteko norgehiagoka. Eta bestetik eguraldia ere kirolean aritzeko ezin hobea. Eta zai gaude denok bigarren zateari noiz ekingo. Hernaniko jokalariak zelaien daude pres Ignacio Muñoz epaileak noiz adieraziko duen zain. Noiz adieraziko duen bigarren zatiaren hasiera, alegia, bera ere ez dago oraindik zelaian. Eta baliatuko dugu pixka bat, gogoratzeko lehen zatian 6 eta huts aurreratu dela Hernani markagailuan. Baina Arizetak lortutako bi agetaratze esker zigor kolpeaz, alegia 6 eta huts. Eta baliatuko dugu, lehen zatiara aipatu ditugu, nahita nahi ez, klub batek aurrera egin dezan, abeslea behar dituelako, eta esan nahi dizuet, CMO Balbes ere, balbulak egiten duen enpresa, laguntzaile dela, Halon Automotive ere, lehen aipatu dugu lehen zatian Kominter ere represa hor dela, Coach Marking Sistema Industrian diarduen enpresa. Lehen aipatu dizugu lehen zatian Uria Gurpin itzan aritzen den enpresa. Batez ere inklusiboen taldea babesten duena. Ulazia aragiak, Iparra eta Perfait, batez ere 18 urte azpiko eta 16koen babeslea. Iparra sukaldeak eta Perfait enpresa ere hor dela, besteak beste. Sarrotegia Iparragirrek ere, bi personentzako bazkariak eskaintzen ditu. Eta pres bi taldeak epailearen txistuan noiz entzungo, bigarren zatiari ekiteko. Erlojoa eta hasiera eman zaio, ikusi duzen bezala Lesabellese jarri jokoan bigarren zatiko eta baina eskuin egaletik erasoan Ibon González, baina baloia berriro Valentziarrek berenganatu dute, Analzelosegik kontraerasoa esango dugu, defensako ostikada luzea, ez da atera azkenean albora, eta defensako ostikadan, eta orain Andoni Larrartek ikusgarri jaso du bi eskutara baloia. Horri esker, uzartze irekia, berdeuretik jaso ahiko Minerrek, ezkerraldea zabaldu, Analzelosegik berriro baloia jaso, eta uzartze irekia, lortzen duen Hernanik zuak egitea, eta baita bainatiratik metro batzuk irabazit, tartea eginez, eta erasori jarraipena emateko, jadanik Lesabellesen zelaiko 22 metro barruko esparruan diardute, erasoan etxekoak,
Hernani Arrak alegia. Eta orain eskuinaldea, Ibai aldera, Errek aldera. Handa joko momentu honetan aurrelera arteko norgehiagoka. Baita Uztatze irekia, arriskua sor dezake Jolander Zapiain jokalari indartsuak. Aieko Minerrek baloia jaso eta eskuinaldera Anartze Elosegi baloia luze ensegua izan zitekeen baloia jaso izan balu. Aukar espanago jokin horrea zen. Ensegua izezakeen jokalaria, aukera eman diolako Anartze Elosegi ostikadatxo hori askotan ikusten dugu orain. Baina goraineko errukbian olako erasoan eskura jokatzen hasi eta egaletara baloia zangoz jo eta han ensegu egiteko aukerak egalak edo han bertaratzen denak. Ea ba. Bigarren zatian gaude, esan dizugu bezala, bigarren minutua bete da. Eta orain Abelesek defensa urrundu nahian, erasoro zanguko ostika da Anartz Elosegik, Aieko Minerrek, orain Beñat Arizetak baloiari eutsi, eta Uztatze irikian Aieko Minerrek berriz eskuinera jokatuko eskura, antzen aurrelariak eta eraso antolatu du Peru Burugainek. Ensegu laroraino jaia llegatu dira Hernaniarrak eta defensako ostikada asmo horren blokeoa izan da eta ondorioz eskuineko alboko sakea. Hain justu Zulaika asesoria Hernanin duena bere bulegoa eta segurtasun enpresan Segurlanen azpialdean eskasa irabazi Uztatze irekia eta ordu aukera Hernanik partidiko lehen ensegu egiteko ensegu Hernanik bai hoixe partidako lehen ensegua. Oker ez gaude, Aimar Valentziagak egin du ensegua, ez da ikusten errez, baina zenbaki du Aimar Valentziagak eta oker ez banago hirugarren lerroko jokalariak egin du ensegua partidako lehena. Hori aurreko jokaldia da, baina oker ez banago. Nere begiek kalterik ez badute, Aimar Valentziagak egin duen segua. Bigarren zatiko 5. minutuan. Hamaika eta huts momentuz. Eta gainera, aukera agetara jortitzeko Beñat Arizetak, luze, gora, baina ez. Beraz, momentuz, Hernanik hamaika, Lesabelesek, huts. Markai hori dagokionez eta baita joko hori dagokionez ere, momentuz Hernani agintzen norgehiagokan. Orain Lesabelesko joko zabaltzaileak Matxuk baloia luze jodu eta Hernanik defensan naiz eta
Kasmin jokalaria ia hartzeko puntuan egon den, oso alboko sake eskasa egokia lortu du Hernanik eta orain Armailen aldetik. Lesabile jokoan Bermejok hain zuzen ere. Ilaratzean bosna jokalari, talde bakoitzak, luze eta baita bikain irabazi eta Santiago ezkerrera zabaldu ere. Hernani aski bikain ari da defensa lanetan ere, behar denean, eta orain ezkerretara, Matxuk, Ustatze irekia, berriro Santiago, eskuinera zabaldu, aurrelariek zuluak egin ditzaten, Ustatze irekia bai, baina epaileak zer adierazi du, zigorko Hernaniren kontra. Zelai erdian, hain justu ere. Zelai erdian zen dugu, marrak adierazten duen zelai erdiaren parean gertatu da orain epaileak Marrazaina gainera ezaguna da, nahiz gogoratzen izena, baina hemen Donostiarra dela uste dut. Azkenean, dei egiten die epai kapitainei, Joander Zapiain Hernaniko kapitaina, eta baina Arizeta zerbait egin duela aldaketak Hernanik Jokin Oblea Zadea utzi du eta hau eta Ekaitz Arrozpide zeleiratu da. Hori dela uste dut orain arteko aldaketa bakarra. Eskasa Abellesen alde, bikain jaso du Joanek. Primera antolatu dute Ustatze Laxoa eta Ustatze Irikia, baina defensan tinko orain arte Hernani. Hogeita metroko lerroaren esparruan Elizabelez erasoan, beti Hernanien zelaian, biztan da. Ustatze Irekien bitartez, orain eskuinera zabaldu, pase dotoreak orain arte, Valentziarrek, eta Santiago eskuinera zabaldu ostean, ostikadatxoa, arriskutsua, eta eskuin egalean ensegua Lesabelezek. Hain justu ere, Mark eskuin egalaren ensegua, neurri batean, ez uste txiki batean harrapatu du Hernaniko defensa, baina, bueno, gauzak ez daudela erabat bukatuak adierazteko Lesabelesen ensegua 11 eta 5 10. minutuan. Esan dizuen bezala, Mark 11 zenbakiak egin duen ensegua. Ez du erresa agetaratzeko aukera hori, baina saiatuko da joko zabaltzailea, Matxu.
langan, ez da askotan ikusten, hain urrutetik jaurti, baina langan jodu eta baloia ez da gainetik pasa, alderantziz. Agajo eta zelaira erori da, beraz, 11 eta 5, bigarren zatiko 11. minutua bete denean. Orain, okoan jarri du zelairatu berri den Arkaitz Arrozpidek, Ekaitz Arrozpidek, eta jokoan diardu bigarren zatian partidak. Santiago Santos jo nahi zuen, baina bikain blokatu dute eta orain berriro Marke baloia jaso eta erasoan Lezabelez aukera osoa dauka bai hoixe Burtz jokalariak Burtz eroiak bigarren esegua Lezabelezentzat. Eta markagailuari dida batean parekotasuna eta hain erresa denez ensegu transformaketa horretik jartzea lortuko du Lezabelezek bigarren zatiko 13. minutuan. Jaurtitzeko prez joko zabaltzaile Valentziarra Matxu. Partidan zehar zenbait jokaldi gertatzen dira eta utz edo gaizki egindako jokaldi batean kontrarioa azkarra baldin bada kasu honetan bezalaxe Lezabelezek lortu du markagailuan aurretik jartzea 11 eta 12 bigarren zatiko 14. minutuan. Bueno, aldaketak ikusi duten entrenatzaile Erraniarrek edo Erraniko entrenatzaileek Igoz eta Polidorik gauzak aldatu behar daudela eta aurten taldera etorritako Lapurtzarra dugu zelaian besteak beste hain justu ere Benua Lazaroto erdian, hiru ordenetako erdian kokatu da. Jokalariak talde desberdinetan egin du bere orainarteko ibilbide luzea. Eskarmentua badu, hiru ordenetako lerroari sendotasuna ematen dion eta Lazarotok erne ibiltzen den. Ekaitz Arrozpidek luze jaurtitako goitikako badai hori erantzun dio Lezabeleze, berriro beste hortzikatxo luze bat. Analzegik ongi egin dugu goitikako badai horren norabide ongi markatu du, da bera jasotzeko modan egon da, baina azkenean Lezabelez defentsan, orain ere badaiaren jabe Valentziarrak Armaiaren aldetik. Eta ikusi duzue energia handiz Arturo Ribas ezkerregaleko Hernaniarra edo Hernaniko ezkerregala oso energiko agertu da jokaldi horretan eta orain zigorkolpea gainera eta baloi albora hortik abiatu, Ekaitz Arrozpidek jaurti du baloi albora eta hortik abiatu, Jolander Zapiaine baloi eskuratzen duenean. Alboko hilaratzean denak kokatuta, orain zelairatu den Erraniarra berriz Aritz Olibentza
Telmo Ibabe meretzi zenbakiduna ere alboko sakean ikusten duzue. Bigarren orain dela gutxi zelairatu den jokalari handia. Ea ba, Johannes Apenek atzera luze, Xabi Lukasek jaso du, bi eskutara eta orain urtatzela osatu ostean, metroak irabazi, Endika Arriaga ere zen, eta bultzaka, Segua. Aurrelarien indarra, aurrelarien gogoak eragitu Hernaniren bigarren entsegua. Bigarren entsegua. Oraingoan ez dugu oso garbi ikusi, baina bueno, aurrelarien lanari esker bigarren ensegua Hernanik. Hori 17. minutuan. Beraz 16 eta 12 eta Anartz Elosegik sortu du. Ezen erresa oraingoan Anartz Elosegik hartu du aurkitzeko ardura eta baita hagen artetik pasa ere baloia. Hemen 8 eta hemen 8 eta 12, naiz eta markagailuan ez den agertzen hori antzelaiko markagailuan. Orain biziki saiatu da bale hori jasotzen Hernaniko Peru buru gain, hiru ordenetako erdia, baina azkenean Lezabilezen aldeko aukera zelai erdia gainditu dute, baita 10 metroko lerroaren hurbildu ere, Santiago zabaldu eskuinera, eskuin egalera, berriro Marke egalak, baina ikusi duzuen bezala Arturo Rivas oso gogutsu dabil eta plakaje ikusgarria egin du eta alboko sakera 16 zenbakiarekin ere Unas Goikotxea gaztea zelaian da, orain dela gutxi sartu da zelaian, Jonander Zapiain baloia bi eskutara, 6 jokalariko hilaratzeak, eta gibelean Endika Arriaga saiatu da, baloia Jose Endika Arriaga ere bigarren zatia honetan zelairatu da, eta ausartze irekia Hernaniren esparruko 10 metroko lerroaren inguruan. Hain justu alboko marratik 15 metro da, beste marra bat izaten du zelaiak margotu da, eta antxe izango da orain ausartze bildua Santiago Valentziarra jarriko du jokoan, pasabidean, baloia. Hernani bultzaka, baina azkenean giltzak Txell izeneko 8 zenbakidun jokalariak bikain jaso du berdegunetik baloia, ostikoaren bitartez Valentziarrak erasoan, eta orain geldotu dute joko Arraniarrek uztartze irekia eraginez, eta defentsako lanetan orain Hernani, baita Ekaitz Arrozpidek ere urrun bidali, baina ez du lortu albora
ateratzerik baloi hori. Eta orain berriro, baloia luze, Mark egaleko jokalaria berriro ensego egiteko arriskua sortuz, hala ere orain Bermejo jaso du baloia, ez dakit pixka bat Arturo Ribasek erni bili behar du jokalari horrekin, Mark ezkerreko egalarekin ikustuz, arrisku desente ari da sortzen. Orain, Lesabelez ensego lorretik 5 metrora, Uzatze irekia, Txel 8 zenbakiak lagundu du, eta Santiago jaso du orain baloia, Erne, Matxuk jaso du defensa ona orain, baina ala ere jarraitzen du Lesabelez baloiaren jabe izaten, tinko sartu da, eta Erne berriro Mark egen segua. Berriro, eskuin egalai, aipatu ere egin du arriskoa sortzen ari zela, behin eta berez, eta bai, ezakit nola lotu beharko den jokalari hori, baina berak egin du Valentziaren ensegua, 3. ensegua. Badakizue jokoan izaten dira gehigarrizko puntuak, alde batetik defentsakoak, 7 tanto baina gutxiagoz galdu ezkero, eta baita erasoko gehigarria ere, kontrario baina 3 ensego gehiago egin da. Orain aukera agetaratzeko. Ez du asmatu joko zabaltzailea. Matxuk ez du asmatu. Eskerrak horri, jarraitzen du Hernanik, aurretik 18 eta 17. Baina oraindik asko geratzen da. Bigarren zatiko, 24 minutuan gaude, eta 18 eta 17 Hernani aurretik. Aukerak ari da izaten Lesabelez eskuin egaletik, eskuin egalarekin, Markekin, eta Erne ibili beharko du. Orain bai, zelaiaren erdian izango da Uzatze irekia. Markagailuaren pare-parean erdiko gunean. Markagailuak Txindoki konpresoraren Buta Hernani eta Ziberkolpea Hernani den alde. Bazkalondoko kafea Bakeren aldetik. Bakek emango dizue kafe hartzeko aukera. Hernaniren laguntzailea. Eta aseguroaren beharrean baldin bazaudete, Mafre asegurua duze aukera. Eta leku bat behar izan ezkero trastek usteko, trasteleku lantegia duzue aukera.
Ea ba. Alboko sakea. Valentziarren 20 metroko lerroan. Ibai aldetik, Jonan Zapein, luze egi, baina Erne luze horretan bai, Erne ibili da, Telmo Ibabe, jokalari handia, baina nonbait epaia zigorkolpea ikusi du eta Lesabelesek hori baliatu du pixkate urruntzeko. Hala ere baloiaren jabe Hernaniarrak. Koen ikusi duzue Aritz Olibentza bigarren zatian zelairatu den uztatze erdiak. Anar Zelosegiaren uztatze erdiak lanak egiten. Beñat Iradik talka ikaragarria. Metroak irabazi. Eta Olibentzak luze jo ondoren zango joko zabal zigorkolpea adierazi dio hain justu Lapurtarrari Beno Lazaretori zigorkolpea adierazi dio aurretik zeholako baloia ostikatzerako aurretik zelako Lazaroto aurretik zen eta horregatik jokoz kanpoko adierazi dio Lazarotori. Hernaniren kontra biztan da. Ba ez, nonbait beste zerbait ikusi du epaileak, guk ez dugu ongi ikusi, eta zigorkolpea bai, baina Hernaniren alde Anar Zelosegi saiatuko da, Beñat Arizetak zelaia utzi duelako, eta berak hartu du ardura agetarako jaurtiketetan. Bai. Baita hagen artean sartu ere 21-17 bigarren zatiko 29. minutuan. Egia esan, ez dakit zergatik izan den Hernaniren aldeko zigorkolpea. Iruditu zait epailearen adierazpenetan jokoz kanpo zegoela Lazaroto, baina ez? Ba, nire hanka sartzea. Orain zelaiardik Lesabelesek jokoan jarri du. Ikusi duzen bezala. Hasiera batean Valentziaren zuten aldeko baloi hori. Eta urruntzen saiatu dira presioa Hernaniarrak. Gainean zen Anar Zelosegi, baina azkenean baloia beltzen alde. Valentziaren aldea begia, saltze ireki behien alde. Eta bigarren, hirugarren jokaldia uztatze irekia berriro ostikadatxoa erasoan. Ba, ikusi duzu biztan ederki Peru buru gainek baloi jaso duela eta airean zegoenean plakaje ez legala egin die Valentziako jokalariek eta ondorio zigorkolpea Hernaniren alde. Baliatuko dugu, lehen aipatu dizugu babesleen artean Iparragirre sagardotegia dugula eta Iparragirre sagardotegiaren zozketaren bi personentzat abonatuen artean 2-6-4 zenbakia egokitu da abonatuen artean
Zozketatzen du Iparragire Sagardutegi eta Bazkariak 2-6-4 zenbakia. Ordu baten hasien orgehiagokan, Las Rozas 6-3 ari zaila bazen Gernikari. 6-3, ordu baten hasi da partidua. Ustatzei bildua irabazi du Hernanik, eskuinera zabaldu, eta han sartu da Arturo Rivas indartsu tartean. Ezkerre galetik erdirantz bideratu torrikaldia Arturo Rivasek, eta baita zigor kolpea eragin ere, agetaratzean, baloia erraz du Anartzelosegik, hagen artean sartzeko. Beraz, beste 3 puntu aurre ikusten dizkiogu Hernaniri. Hain justu, bigarren zatiko 32. minutuan, arauzko denboran, gero ikusiko dugu, zenbat luzatzen den. Anartzek aukera ezin hobea, aurrez aurre duelako, hagen aurrez aurre, erdian. Bai, hoxe. 24 eta 17. Hernani, lana! Gernika aurretik jarri da marka gailuan. El Cantizal Rubi zelaian 6-10 jarri da aurretik. La Rozasen kontra Madrilen. Ikusi duzu, baiela Elzabeleze gaurrelari indartsu bat, handi bat, Kasmin izena duena, eta hori izan da talka egin duena Hernanien kontrako jokalarien aurka, Usatze ireki eragin, baloia zabaldu Valentziarrek, eta alboko sakia izango da Hernaniren alde, zelai erdian, Xabat Untzuek jarriko du joko, orain dela minutu gutxi zelairatu da, Xabat Untzue, azalkaria, orkokatzailea. Ea partida amaitzeko, 5 minutu geratzen dira, eta Hernanik eutsi egin behar dio lehen garaipenari. Eta ondoren, Hernanik telepitza duen lantegian, dendan indarrak hartu. Telepitza Hernanik. Ja, jokalari gehienak talde bakoitza dituen ordezko gehiena pixkanaka zelairatzen, eta pausak ere, momentu zen Hernaniri datorki ondoen. Piskate partida lasaitzeko eta markagailoari utzi ahal izateko. Zelai erdian markagailoaren aurrean, Xabat Untzuek baloia jokoan jarriko du, baina baita Elzabelezek lapurtu ere. Orain berriro Kasmine handiak talka egin du, Usatze irekia, eskuinera zabaldu, eskuko jokoan, Lazaroto saiatu da plakatzen, baina ez du lortu, eta orain Elzabelezek jarraitzen du,
erasoan antolatu nahian. Zelaioen erdian, bai, berriro Kasmina hondiak, baina defensa ongia ditu orain Hernanin. Eskuinera, zabaldute, Armaian aldetik eta tinko ibili dauz Peru Burugain, partida hona egiten ari da Peru Burugain, indartsuari da gaztea. Ia zenbat partida aukarrezpanago egalean jokatu zituen. Ea ba, Besaoliez defensatik atera nahian, eta hori zangoz egin behar izan du, batzuk orain Anazelosegi jaso bai, baina jokaldi egin nahi izan du, arriskuan sartu da, bala ere uztartze irekia alde, Hernaniaren alde. Ondo, Aritzek baloia berdenunetik jaso, eskuinera zabaldu, orain Xabatun zue ongi utzi dio baloiari. Iker Eizmendik ere gauza bera, baloi hartuta eutsi ongi, uztartze irikien, da orain luze, eta orain luze Arturo Rivas ikusi duzuen bezala, baina bakarri zegoen. Arturo Rivasek ongi eutxuri baloiari, ingaltzua ba, egala. Gorpuzkera horrekin aurran ere joka lezake, baina egalean ari da. Eta orain, uztartze bildua, saiatuko da Aritz Olibentza. Bi lehen lerroen artean alde pikin batekin sartzen baloia, Hernaniaren alde jakina, eta hortik abiarazi jokaldia. Hogei zenbakiarekin ikusten dugu Joseba Diez de Mendibil zelairatu dela, bigarren zati honetan, eta uste dutenak sartuko dira pixkanaka. Orain, hendik Karrila min hartu Sorbaldan, Lepauzaian, jarraitzeko moduan den arnasa hartzeko ere pixka balioko du, jakina. Orain, Arauzko denboran 38 minutua bete da, baina gehigarrizko minutuak ere kontuan hartu behar dira. Hau adibidez, geldiri dagoelako erlojua. Eta ja, prest dira jarraitzeko. Hernanik badu beste laguntzaile bat. Goros, iaz ere laguntzaile zen, baita urten ere. Hernani erasoa, jokaldi antolatua, Zazarotok Rivas imandi baloia, eskuinaldetik. Zelai erdian, jokoa momentu honetan, uztartze ireki Hernaniren alde, eskuinera jarraitzeko asmoa du Aritz Olibentzak, baita ala ere, markagailoren parean dira, bigarren zati amaiaren ez dira minutu asko falta, baina utzi bat zaio markagailoare. Arrillaga tinko sartu da, bainat iradik uztartze erdiaren lanak egiten. Eta epaileak Ignacio Muñozek uztartzea adierazi du. Bestetik baliatuz zenbait berri, lehen ez izan dizudan, baina Euskal Herriko talderik indartsuena Baiona da.
Frantziako top 14an diardu, liga hasia dute jadanik, atzo galdu egin zuen Castresen aurka 47 eta 17 Baionak. Espainiako orezko mailan 11 talde hariko dira eta datorren asteburuan hasiko da. Han bertan dira Ampordicia, La Vila, El Salvador, Quesos Entre Pinares, Alcobendas, Sevilla, Coscincias, Burgos, Amboyena, Liceo Francés, Barcelona eta Cisneros. Aukera, Santiago jaso du baloia, lortu du baloia geratzea, eta usatze irekia antolatzea Lazaroto Erranigarra protestaka, baina ez, jokoa jarraitzeko du. Lazaroto esan dizu jokalea aritua dela, hainbat taldetatik Ipar Euskal Herrian jakina pasatakoa, eta gauzak ongi kontrolatzen ditu. Baina, hala ere, Valentziarrek dihardute baloiaren jabe haien esparruko 20 metroko lerroan. Hor diharduten bitartean, lasai Hernanirentzat markagailua aurretik dutelako. Eta orain, hemen Arturok zangoz luze jodu, barkatu portak, Anarzelosegik ere baloia jaso eta zangoz, saiatu da berreskuratzen, eta ez, epaileak Inazi Muñozek aurrera pasea, baloia aurrera hori zaiela adirazi du, hortaz, usartze bildua Hernaniren alde. Berez, Alonso denbora agortua litzateke, eta markagailuan, momentuz, beste gauzarik okerrik ezpada, 24 eta 17, Hernani irabazle momentuz. Valentziarra pikin bat protestan, bat jadirazi nahian marrazainari, baina kontua da, partidaren ondarrean, partidaren amaieran gaudela, eta Hernani gutxi egin behar diola garaipenari. Laguntzaileekin pixka bat amaitzeko, ezkizue Hernanin badela gasolindegi bat, Karabelen, Abia Karabel, eta baita eraikuntzetarako materiala saltzeko ere, edo eskaintzeko Big Mat Arizeta. Antzekoa LKS eta Goros plantegiak Hernaniko kronika beti bezain jarraitzaile Hernanirekin kronika eta baita keinu lantegia ere. Eskuinaldera zabaldu nahian jokoa, Hernaniarra gerasoan, baina aurrez zigor kolpea adiraz ez zuen Ignacio Muñozek Hernaniren alde. Eta honekin pensatzen du albora jaurtzi baloia, minutua pasa daitezela, alboko sakea izango Hernaniren alde. Eta erlojua 43 minutua markatzen du, beraz Arozko denbora agortua litzateke, baina etenalditxo batzuk izan dira eta orain Anarzelosegik albora bidaliko du baloia. Xabi Garmendia Xabo ura banatzen taldekidei, aurten Hernanira itzuli da, baina oraingoz ez dauka jokatzerik. Xabi Garmendia Xabo. Orain ea Anarzelosegik ez du aukera txarra, gaina horregia dauka, irabazia dauka neurri handi baten Hernanik, ez badu asmatzen ere, gero baloia erditik berak Hernani jasuko du, baina bai, ondo Anar. Hogeita zazpi eta 17. Garaipena Hernanik eta gainera
defensako punturik gabe geratuko da Lesabelez. Hain justu ere, 10 puntuko aldeaz irabazi diolako Hernanik 27 eta 17. Bestalde, Gernikak momentuz Gernika aurretik da, ordu batean hasieran Norgehiago dauka, 9 eta 18 Las Rosasen aurka. Eta bestetik Belenos eta Belenos eta Zaragozaren arteko Norgehiagoka, Fenizen artekoan, Araudi jarra dira aurretik 3 eta 9. Hortaz, gaurko garaipenarekin, Hernanik 27-17 irabazi dio, Lesabelezi, 2. postuan kokatuko da, garaipen batekin, eta beti ere Pozuelorekin berdinduta, 2. postu horretan. Pozuelo eta Gernikak irabazten baldin badu, Gernikarekin batera. Amaitu da Norgehiagoka, jokalariak Valentziarrak ere galdu arren zalea agurtzen, eta minutu pare batean laburbilduko dugun gaurko neurketa honen gora berak. Lehen zatian 0 eta 8 aurreratu da Hernani, Beñat Aliztraren jaurtiketekin. Hasieran Lesabelez indartsu hasi da, neurri batean dominatzen, baina pixkanaka, Hernani ongi sartu da partidan, eta azkenean baita esparruan eta baloiaren jabetzan ere nagusitu, 6 eta 8 eta 2. zatian, lehen zeu egindu 5. minutuan Aimar Valentziagak, baina handik 5 minutura Markek egindu Mark Eskuinegala Valentziagak lehen zegoa, 11 eta 5, transformaketarekin 11 eta 12, baina Hernaniarrek ongi erantzun dute 4 minutu geroago, 17. minutuan, aurrelarik egindako 2. zegoarekin 16 eta 12, Anartzelosek 18 eta 12koa, eta pixkanaka sendotzen Hernanin, naiz eta 22. minutuan, Markek berriro Egalak ensegua egin, 3. ensegua 18 eta 17 markagailuan, eta handik amaiera bitartean Hernani indartsu 21-17 elosegik, 24-17 elosegik, eta baita 27 eta 17koa ere elosegik. Hortaz, Espainiako elite mailako lehen jardunaldian Hernanik irabazi egin du, hasiera ona, eta orain aipatuko dizkizuet bukatzeko zein izango dituen mendik aurrea Norgehiagok Hernanik. Irailaren 29an Pozueloren kontrarikoa Madrilen, 3. jardunaldian Valentzia bisitatuko du, 4. jardunaldian Belenosen kontra hemen Hernanin, 5. jardunaldian Kataluniara joko du, San Cugaten kontra, 6. jardunaldian etxean berriro Las Rosasen kontra Hernanik, 7. derbia, aurtengo lehen derbia, Gernika Hernani, 7. jardunaldian, 8. Cisneros bisitatuko Hernanik, eta lehen itzulia Hernanik Zaragozan jokatuko Fenizen kontra. Jaia 2. itzulian, Hernanik Zaragozan jokatuko Fenizen kontra. Eta lehen itzulia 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 Hernanik Zar
Gaurko Lesabeiensen kontra Han Valentzian, Hernani Pozuelo, Hernani Valencia, Belenos Hernani, Hernani San Cugat, Las Rozas Hernani, Hernani Gernika, Tizineros Hernani da Hernani Phoenix. Beraz, aipatutako gehienak aipatu ondoren, gure partetik, urrengo norgehiagoka arte, alegia Belenosen kontrakoa arte. Ongi izan!